Arratsalde on guztioi. Nire izenean, CITeko lehendakari bezala eskatu didate aurkezpen txiki bat egiteko, baina oso txikia izango da, askorik ez daukadalako aurkezteko, interesantea dan guztia nire ondoren datorrelako. Ongi etorri 10 lur jardunalditara eta aurten 19. urtea Tolosan ospatzen ditugula jardunaldi hauek. Etxetik aterata, honaino etorrita, aukera daukagu bai Groenlandia, bai Afrika, Amerika, eta bertan izan diren pertsonen testigantza eta ikuspegia edo partekatzeko, entzuteko eta ikusteko. Halako altxor bat, gutxitan bezala. Arrakasta handiko ekimena da Tolosan, eta CITeko taldekide geana, juntakide geanontzat, ohore handia izaten da hontan parte hartzea. Aipatu nahi nituzke, lehen aldiz niretzako behintzat, hau guztia antolatzen parte hartzen dutenak. Eta Alberto Luengo jaunak eskatu dit bera soilik ez izendatzeko. <laughs> Eskerrak eman nahi nizkioke, eta lehen brometan esan diot, baino lan handirik eman gabe, gerra handirik eman gabe, eta beti, oso modu sinple, xume eta errexean aurkezten dunean nola zertan ari dan, ze helburu ditun, zeinekin kontaktatu dun, nola ari dan, eta bene-benetan eskerrak eman nahi nizkioke bai berari, Coyoteri, eta etxeko CITeko teknikari guztiei, hau guztia hain modu atseginean, errexean eta interesgarrian aurrera emateagatik. Beraz, mila esker. Eta txalo beroa beraiei. Eta hemendik aurrera saioarekin hasteko, Mikelekin utziko zaituztet eta berak egingo ditu lehenengo aurkezpenak eta sarrerak Mikel Reparaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Kepa. Nik ere arrakastaren ildo horri helduko diot, ze hemendik ikuspegia benetan, ederra da. Beste behin ere diot, ze irudi hau urtero errepikatzen da, ez? Topik aretoa bete-bete eginda, hitzaldiro, hitzaldiro. Eta hori esango nuke, adierazle, ona dela, ez? Tolosak baduela jakin-mina, ez? Badugula, bai Tolosatik haratago, zer gertatzen den horren inguruan, jakiteko gogoa. Hortaz, bai antolakuntzaren izenan ere bai, eskerrik beroena zuei, saioro, areto hau txiki uzteagatik. Natura, bidaia eta antropologia hiru dira jardunaldi hauen oinarriak, eta horietatik abiatuta, beste urte batez, egitarau, sakona daukagu, munduko txoko ugari ezagutzeko, bai errealitatea, kulturak, pertsonak, kasu honetan, gaurkotasuna ere bai, eta, Kepak, azaldu dizkigu, ez? Nora bidaiatuko dugun, baina tira, bai Afrika zeharkatu ahal izango dugu, punta batetik bestera, Islandiako parajeetan ere bizikletaz, bidaiatzeko aukera izango dugu, Saharako nomadeekin basamortuko aniztasunean, barneratuko gara, landa eremuko ahotsak ere entzungo ditugu, Artikoko inuit, herri indigenen kulturan ere sakonduko dugu, eta esan dudan bezala gaurkoan gaurkotasuna ere izango dugu hizpide. Donald Trumpek Estatu Batuetan, agintea bigarren aldiz, hartu berri du eta bigarren aro horren hasiera bete-betean baikaude. Erantzunekin baino galdera askorekin ere hasi dela esango nuke aro hau. Zein norabide hartuko ote duen Estatu Batuek, nola eragingo ote dion munduari eta munduko ekonomiari ere bai, zein izango ote den nazioarteko gatazken patua, hor dauzkagu, Ukraina, Palestina, Ekialde Hurbila eta beste dozenaka leku, orain Groenlandia ere aipatzen genuen gure artean. Giza eskubideen etorkizuna ere nolakoa izango ote da. Ikusten duzue, hari mutur asko ditugula, eta hori guztia aztertzeko, luxuzko gonbidatu bat. Bera, EITB-ko nazioarte saileko burua da, urte luzez, Euskal Irrati Telebistarentzat, nazioartean kazetari eta korrespontsal gisa ere aritua, bereziki Bruselan eta New Yorken. Arbizun jaioa, txikitan nonbait zigiluak bildu eta mapak marrazten zituen, eta ikasle zela Balkanetako gerraren amaiera gertutik kontatu, eta hor, nonbait arra edo sartuko zitzaion, eta hortik ibili da harrezkero, bidaiaz bidaia, han eta hemen, gertatzen denaren berri ematen. Lau kontinentetako hauteskunde, gatazka eta bake prozesuak jarraitu ditu lekuan bertatik, eta gaurkoan ere akaso jetlag pixkatekin harrapatuko genuen, ze ez dakit jakingo duzuen, baina astelehenean bertan iritsi zen Euskal Herrira Estatu Batuetatik, bertan izan baita, azken asteetan, Trumpen aginte aldaketa bertatik euskaraz jarraitzen. Iritsi eta 3 egunetara entzun ahal izango dugu, han ikusi eta bizi izan duen guztia. Dozenaka kronika, erreportaje, elkarrizketa eta konexio egin ditu, baina tartean, eta publizitate pixka tartetxoa zabalduko dugu, bi liburu hauen egile ere bada, Las Grietas de América, argitaratu zuen lehenik, eta duela hilabete gutxi batzuk euskeratu zen Amerikaren arrakalak. Irakurri ez duzuenentzat, benetan merezi duen liburua da, Euskadi saria jaso zuen, besteak beste, liburu honengatik eta hemen kontatzen du, Estatu Batuetan zehar egin zituen bidaietan, 50 estatuak zeharkatu ondoren, bertan dauden arraza gatazkak barkatu, eta iraganeko zauriak, hor jarraitzen dutenak, urtez urte, ezta. Gatazka historiko bat daukate, Estatu Batuek, hori diozu, gero ziur aski ikusiko dugu, sakonago. Eta baita datozen urteotan gerta daitezken, zenbait bide zabaldu ere. Supremazia zuriaren boterea eta hasieratik hari aurre egin dioten erresistentziaren ahotsak. Beste gomendio bat ere bai, ze ez dakit jakingo duzuen, baina Mikel musikazale amorratu ere bada, eta liburu hauetan, kanta ugariri aipamen dexente egiten dizkie, eta kanta horiekin guztiekin erreprodukzio zerrenda bat osatu zuen, irekia dena guztiontzat, Spotifyn dago, liburuaren izen berarekin, eta benetan, irakurketa tarte baterako fondoan jarri nahiko bazenute, hor dago, eta merezi du horrek ere bai. Eta tira, aurkezpen hau eginda, ni ez naiz gehiago luzatuko, hemen daukazue, gaurkoan Mikel Reparaz Estremiana, eta ez dakit, zurea da hitza. Galdetuko dizut akaso ea gezurrik esan ote dudan jetlagaren kasu horretan, edo Pasa zait. Esan dezagun pasa zait dela, bai. Normalean hara iristen zarenean izaten da gogorragoa, baina oraingoan ez dut ia denborik izan jetlag izateko, beraz, ez dago arazorik. Galdetuko nizuke ea, aste batzuk pasa dituzu han Estatu Batuetan, zerk harritu zaituen gehien, han igaro duzun denbora honetan? Gehien harritu nauena, orain erakutsiko dizuet pixka bat, eta horrekin hasi nahi nuen gainera han dagoen giroa, ez? Estatu Batuetan bizi duten giroa. Nik 2016ko hauteskundeak jarraitu nituen, orduan, Trumpek lehen aldiz irabazi zituen hauteskundeak, orduan hasi zen nolabait ere, orain, ikusten ari garen guztia, zatiketa, kaleetara irten zen gatazka, ez? Hori nik esan nuke amaitu dela, eta Estatu Batuetan beste giro batean daudela orain, ez? Donald Trumpen boterea erabatekoa da, Donald Trump askoz ere indartsuago dago orain, eta hori jendeak ere nolabait ere normaltasunez hartzen du. Alegia, 2016an trumpismoa, baldin bazen, ez dakit, mugimendu iraultzaile bat, ulertu ezagun iraultzaile bezala, sistemaren kontrakoa, ez? Egun hori ja ez da horrela. Eta trumpismoa, gauza mainstream bat da. Hau da, mundu guztiak onartzen duen zerbait da, erabat normalizatua dagoena. Eta agian hori da beldurgarriena, normalizazio hori, ez? Izan ere, gero hitz eginen dugu, gertatzen ari denaz, atzerritarren duten beldurra orain Estatu Batuetan, 11 milioi atzerritar baitaude paperik gabe, eta haiek deportatzeko, atxilotu eta deportatzeko sarekadak hasi baitira. Eta nolabait ere hori normalizatzeak, arrazakeria normalizatzea, zenbait keinu edo, ez dakit, Elon Muskek egindako esaterako, edo nazismoari egindako hainbat erreferentzia eta normalizatzeak horrek beldurra ematen du, kanpotik ikusia. Eta barruan jende asko oso kezkatua dago, Estatu Batuak erabat zatituak daude, hori horrela da. Ba, uste dut bide bat ireki duzula, hurrengo galdera bota behar nizun, eta ni ja hemen eseriko naiz. Galdetu nahi duzun uste guztia, dut eta hortikan tiraka behar duzula, dela ea zer aldatu ote den lehenengo aginte aldaketa han bertan bizi izan zenuen, orain ere bai, eta ea giroan edo beste zertan aldaketarik nabaritu 2017an, Donald Trumpek kargua hartu zuenean, seguraski Estatu Batuetan inoiz izan den manifestaziorik handiena izan zen, emakumeen martxa. Izan zen, Washingtonen milioi batetik gora, herritar bildu zituen martxa bat. Nolabait ere Donald Trumpi, ongi etorria emateko edo, bere politiken aurka, agertarazteko, ez? Gaur, edo 2025garren urtean, ez dago horrelako erresistentziarik, ez dago kaleetan, manifestaziorik, ez da, egon zen manifestazio bat, kargu hartze egunaren bezperan, baina 50.000 pertsona inguru bildu zituen, ez dauka zerikusirik. Oposizioa Estatu Batuetan, akitua dago, nekatua dago, eta hori bistan da. Trumpek, behar duen guztia dauka, nahi duen agenda guztia aurrera eramateko. Horretaz orain hitz eginen dugu pixkat zehatzago eta Ba, zure da hitza eta aurrera. Oso ongi. <laughs> Eskerrik asko. Bai. Esaten nizuen ni handik Estatu Batuetatik itzuli berri naizela eta lehenik eta behin erakutsi nahi nizuen ze giro dagoen Washingtonen, ez? Washington hiriburua, badakizue, aita fundatzaileek sortu zuten, hiriburu faraoniko hori, ez? Da Estatu Batuetako boterearen ikurra, ez? Boterea eta demokraziaren ikurra ere. Kontutan hartu behar baita, Estatu Batuak, gaur egun oraindik ere demokrazia bat direla, erreferentziazko demokrazia bat mendebaldean, demokrazia liberala, baina bertan gertatzen ari diren gauzak beste herrialde batean gertatuko balira, edo orain ikusiko bagenitu, seguraski esanen genuke ez dela demokratikoa, edo gertatzen ari dena, ez dela demokrazia batean gertatzen ari de gertatu, edo gerta beharko litzatekeen zerbait, ezta? Estatu Batuetan, Donald Trumpen kargu hartze egunean hau zen kaleetan, ikusten genuen giroa, ez? Armadak, hartu zuen, Washington, Washingtongo hau Guardia Nazionala da, kale guztiak erabat, moztuta zituzten, horrelako checkpointekin, egia esan nahiko irudi distopikoa da, ez? Washington baterako eta horrelako gertakizun baterako. Besteak beste uste zutelako, lehen aipatzen genuen erresistentzia hori edo egongo zela, ez? Edo jendea kalera aterako zela, jendeak, aurre egingo ziola egun horretan Trumpen, botereari, ez da horrela izan. Baina, edozein modutan, honek, agertarazten duena da, zenbaterainoko kezka zegoen, ez? Estatu Batuetan azken urteotan inoiz ikusi ez diren gauza gertatu dira. Kapitolioaren kontrako oldarraldia besteak beste izan da, ez dakit, holako, momentu katartiko bat Estatu Batuetan, ez? Estatu Batuetako demokrazia ordezkatzen duen Kapitolio horren aurkako eraso hori. Eta hori oso presente dute Estatu Batuarrek eta gobernuak. Oraingoan, esan dezagun trantsizio baketsua izan dela, ez? Oroitu zu baita, Trump zaleen, azokak eta horrelako, txano gorri horiek erabat normalizatuak daude, mundu guztiak eramaten ditu, Washingtonen ez zen lehenago inoiz ikusten horrelakorik, eta egun horietan batez ere, zale asko eta Trumpen jarraitzaile asko hurbildu zirelako hiriburura, dagoeneko, erabat normalizatua dago. Eta esaten nizuena, Estatu Batuetan, bizi den giro hori ez da normala, edo ez da, trantsizio demokratiko batean, gertatu beharko litzatekeen, egoera, ez? Joe Bidenek nolabait nahi izan du, ordezkatu normaltasun hori, esanez, Trumpek bere garaian egin ez zion, keinuak eginez, ez? Nolabait ere botere trantsizio normal bat dela, hauteskundeak, irabazi ditu, horretan ez dago inolako zalantzarik, orain hitz eginen dugu Trumpek, nola irabazi dituen hauteskunde hauek gainera, ez dauka zerikusirik 2016ko hauteskundeekin, dagoeneko, lehen genion bezala, Trump delako, eta trumpismoa eta MAGA mugimendua, Make America Great Again mugimendu hori delako alderdi errepublikanoa. Hau da, hau normalizatua dago Estatu Batuetan, besteak beste, ez dagoelako alternatibarik. Estatu Batuarrek 2016an Trumpi eman zioten garaipena, baina Trumpek ez zuen boto kopuruan irabazi. Hillary Clintonek irabazi zituen hauteskundeak boto kopuruari dagokionean, baina bertako sistema, hauteskunde sistemak nolabait ere estatuei botere handia ematen dienez, hauteskunde kolegioa deitzen den hauteskunde sistema horren bitartez, boterea Trumpek irabazi zuen. Zergatik? Jakin izan zuelako oso leku zehatzetan kanpaina egiten, ez? Oso boto zehatzak behar zituelako, langile zurienak, edo haserre zeuden langile zurienak. 2024an hori erabat aldatu da. Trumpek irabazi du beltzen botoarekin, latinoen botoarekin, emakumeen botoarekin, gazteen botoarekin, eta hori horrek dena aldatzen du. Alegia, trumpismoa mainstream da, normalizatu egin da. Nola gertatu da hau? Bueno, Trumpek erabat kolonizatu du alderdi errepublikanoa. Estatu Batuetan, ez, hauteskundeak edo bertako demokrazia ez da Europakoa bezala, hemen alderdiak dauzkagu, alderdien arteko itunen bitartez erabakitzen da nork agintzen duen, Estatu Batuetan ez. Estatu Batuetan daude bi alderdi, alderdi errepublikanoa eta alderdi demokrata. Nik ez nuke esanen alderdi politikoak direnik, berez dira boterera iristeko bi plataforma. Eta ez dago alternatibarik, alegia, Joe Bidenen politikekin ez baldin bazaude ados, inflazio krisiak kolpatu bazaitu, ezin baldin badituzu zure gastuei aurre egin, ezin baldin baduzu errenta ordaindu, eta hori gertatzen ari da Estatu Batuetan, inflazio krisia ikaragarria izan da, soldatak ez dira igo, eta prezioak ikaragarri igo dira, zure alternatiba Trump da, ez dago besterik. Edo abstentzioa, edo Trump. Orduan jendeak Joe Bidenen aurka duen, eta demokraten gobernuaren aurka, zuen jarrera hori, nolabait ere agertarazteko modu bakarra da Trumpi bozkatu, ez? Eta nik elkarrizketa asko egin ditut, ez dakit, latinoei adibidez, edo afroamerikarrei, egin dizkiet esanez, eta erantzuten diate, esanez Trump, ez dutela maite, Trump ez zaiela gustatzen, ez zaiela gustatzen bere jarrera, bere hitz egiteko modua, baino, Trumpek, aterako dituela zulotik, ez? Edo nolabait ere gestioa eta ekonomiaren gestioa, ongi egiten duelako, ez? Hori da daukan irudia eta hori da berak saltzen duena, ez? Claro, horrekin batera, 2016an, gertatu zen zerbait Trumpek gaur ere kapitalizatu nahi du. Eta da, 2016an lehen presidente beltzaren aroaren ostean, hau da, Obamaren aroaren kontrako erreakzio bat izan zen Trump. Gaur egun, alderdi errepublikanoa bere menpe daukan momentu honetan, Trumpek egin duena da bere orduko agenda hori eta orduan hauteskundeak irabazten, lagundu zion sektore zehatz bat, hau da, langile zuri eta haien inguruan, dauden talde supremazistak, immigrazioaren aurkakoak, horiek guztiak bildu ditu bere inguruan. Eta orduan horrekin prozesu horretan gertatu dena da, gaur egun, munduko, potentzia nagusia, potentzia ekonomiko, militar, nagusian, daudela, eskuin muturreko, eta supremazisten, ordezkari asko. Eta hori bistan da, bueno, hau bideo hau berez da, erakutsi nahi nizuen, ze anitza den, Trumpen, jarraitzailea, ez, hauek, musulmanak dira, beste batzuek, esan bezala ez dago mugarik dagoeneko, Trumpek nolabait ere lortu du, Estatu Batuetako gizartea bereganatzea. Trumpek kargua hartu zuen, egunean, denetariko irudiak ikusi genituen, bere jarraitzaileak hemen, Capital One izeneko, saskibaloi estadio horretan, eta bertan, irudi bat, geratu zaigu historiarako, ez? Eta irudi hau da Elon Musk. Nik ez dakit, eta ez dizuet, aitortzen dizuet, ez daukadala idearik ere, Elon Muskek nahita egin zuen ala ez keinu hori. Askok diote baietz, beste batzuek diote, oso, ez dakit, hizkuntza da, arraro erabiltzen duela eta eskuak asko mugitzen dituela, edozein modutan nahita egin ala ez, argi dagoena hau Estatu Batuetan ja normalizatua dagoela. Benjamin Netanyahu berak esan zuen, hau barkatu daitekela. Ez dakiela nahita edo ez egin duen, baina hau ez dela salagarria. Eta hau egia esan, Estatu Batuetan Erabat normalizatua dago. Hau da, Elon Muskek berak esan du, entzungo zenuten, seguraski Alemaniako eskuin muturreko ordezkariarekin egin zuen elkarrizketa batean, esaten du, Hitler ez zela hainbesterako izan, edo Hitler, neurri batean, ez dakit, komunista edo sozialista zela, eta horrelako gauzak. Honekin esan dizuedana da, Estatu Batuetan normalizatuen egoera hori, kezkagarria dela, oso kezkagarria dela. Eta Estatu Batuetan jende askok beldur handia daukala. Hau Trumpen irudia hau da, bere bulego ovalean egin zuen lehenbiziko orduan sinatu zituen, aginduak, dekretuak. Eta horretaz hitz eginen dugu orain aurrerantzean, pixka bat nahi baduzue. Badakit jardunaldi hauek direla natura, bidaiak eta antropologia. Hau agian antropologiako atalean sartuko litzateke, ez? Ez dakit. Bidaiak ere bai, nahi duzu hitz egin dezakegu Estatu Batuez, luze eta zabal. Baina, erabakiak hartzen hasi da Trump, eta horrek argi uzten digu, zein den bere gobernuaren norabidea. Alegia, Trumpek badaki, gobernuan erabateko babesa daukala, baita legislatiboan ere. Kongresuan bi ganberak, errepublikanoen gehiengoa daukate, hor ez dauka inolako oposiziorik. Estatu Batuetan agian dagoen erakunde nagusia eta importanteena da, auzitegi gorena, auzitegi gorenean berak izendatutako epaileak daude eta gehiengo kontserbadorea du, hor ere ez dauka inolako, oztoporik, eta gero inguruan dauzka teknologikak, ez? Elon Musk, Mark Zuckerberg eta Jeff Bezos. Horiek dira, hori da, ez dakit, nola esan, trinitatea, ez? Teknologikoena, eta ez da, hori ez da broma bat, besteak beste, iritzi publikoan, daukaten eragina erabatekoa delako, sare sozialen bitartez, ez? Eta hori Trumpek badaki. Beraz, ez dauka oztoporik Trumpek orain bere politika hauek, dekretu hauek aurrera eramateko. Hemen denetarik dago. Erabaki batzuk dira, zoroak dira, ez? Ba, ez dakit. Mexikoko golkoari Amerikako golkoa deituko diogu aurrerantzean, edo, ez dakit, ba, McKinley mendia, hor Alaskan dagoen, orain Denali deitzen zen mendi hori, hau da, izen indigena hori du, zuen mendiari aurrerantzean McKinley deituko diogu berriz ere, presidentearen izena jarriko diogu. Baina badaude beste erabaki batzuk, esan bezala oso kezkagarriak direnak, besteak beste, dagoeneko aplikatzen ari den immigrazio politika. Eta agian hortik hasi gintezke, immigrazio politika Trumpen eskutik beti izan da botoak erakartzeko modu oso erraza, beldurra. Estatu Batuarrak oso beldurtiak dira. Da gizarte oso beldurtia. Nik hori hasiera-hasieratik ikusi dut. Beldurrak, mugiarazten ditu zentzu guztietan, ez dakit, pandemia garaian ikusi zen, eta immigrazioari, beldurra edo nolabait ere, horrek, Trumpi ekarri dizkio onura handiak, ez, hauteskundeetan eta hauteslekuetan. Eta Trumpek, badaki neurri horiek, bere babesa nolabait ere blindatzen duela, ez? Baina baita ere esanen dizuet, Trumpek bere lehen agintaldian deportatu zituela 200.000 inguru, etorkin. Joe Bidenek deportatu zituen ia 300.000, Trumpek baino gehiago. Baina Barack Obamak deportatu zituen 2 milioi baino gehiago. Honekin esan nahi dizuet, immigrazioaren politika, Estatu Batuetan, Obamaren garaian ere, oso gogorra izan dela paperik gabekoentzat. Hau ez da gauza berri bat. Bill Clinton izan zen muga itxi zuen, presidentea. Eta Bill Clintonek militarizatu zuen Estatu Batuak eta Mexikoren arteko muga, berak ezarri zituen, vigilantzia zerbitzu guztiak, orain hainbeste hitz egiten den harresi hori Bill Clintonek hasi zuen. Beraz, Estatu Batuek beti izan dute, oso immigrazio politika gogorra. Baina era berean, urteak joan ahala eta immigrazio guztiarekin, egia da, paperik gabeko jende asko dagoela Estatu Batuetan, 11 milioi. Eta hori da hain zuzen ere Trumpek deportatu nahi dituenak. Berak esaten du, 11 milioi horiek kanporatu egin behar direla. Baita, Besteak beste, Estatu Batuetara iritsitako etorkinen seme-alabak ere, ez? Nahiz eta askok herritartasuna daukaten, ez? Tom Homan da Trumpek izendatu duen immigrazio burua edo zarra deitzen dioten hori, Tom Homan, eta honek esaten duena da, bertan jaioak izanda ere, familia horiekin batera kanporatu beharko lituzketela etorkin horiek, eta orain badakizue, Trumpek ere Guantanamoko basea erabili nahi duela deportazio horietarako. Beraz, horrek beldurra eragiten du. Bai, Estatu Batuetako gizarteak immigrazioari dion beldurra nolabait ere erabili duelako Trumpek, baina baita ere, begi puntuan dauden horien artean, ez? Sarekadak dagoeneko hasi dira Chicago, New York bezalako hirietan, immigrazioaren santutegi diren hiri horietan. Eta seguraski gaur gaurkoz orain Estatu Batuetan gertatzen ari den fenomeno gogorrena hori da, ez? Immigrazioaren aurkakoa. Baina Donald Trumpek sinatu dituen dekretu horien artean badira gizarteari eragiten dioten beste hainbat gai, ez? Eta baita hori ikusten da bere inguruan duen jendea. Gaur bertan izendatuko du senatuak Bobby Kennedy, Robert Kennedyren semea, osasun idazkari, ez? Bobby Kennedy, badakizue, egin dituen adierazpenak, txertoen kontra, eta bar, horrek polemika handia sortu du, baina nortzuk dira Trumpen inguruan dauden gobernukideak, ez? Kennedy, Pete Hegseth, ez dakit ezagutzen duzuen, Fox Newseko kazetari bat, gaur egun armadaren buruan, hau da, defentsa departamentua kudeatuko duena. Da, askotan da, esperientziarik gabeko jendea, baina oso fidela, ez? Trumpen inguruan dagoena. Eta oso muturrekoa gainera. Eta horrek, eramaten gaitu, nolabait ere Trumpek zer egin nahi duen Estatu Batuetako gizartearekin eta gobernuarekin. Ze gobernua bera, nolabait ere, gobernuari berari Trumpek boterea kendu nahi dio, ez? Berak esan du, hezkuntza departamentua ezabatuko duela, federala, eta hezkuntza utziko duela estatuen esku, ez? Horrekin guztiarekin, nik aurreratuko nuke Estatu Batuetara datorrela holako olatu ultrakontserbadore bat, ez? Eta eskubide zibilak arriskuan daudela. Neurri handi batean, bai hezkuntzari dagokionean, baina baita ere gutxiengo askori eragingo dioten erabaki askotan, ez? Emakumeei, aborto legearekin, edo LGTBI komunitatearentzat ere, oso kezkatuak daude, besteak beste, Trumpek ezabatu nahi dituelako, demokratek indarrean jarri dituzten hainbat programa, ez? Besteak beste armadan, eta beste hainbat lekutan, ez? Eta horrek kezka pizten du. Eta olatu ultrakontserbadore hori oraintxe bertan geldiezina da. Behintzat datozen 2 urteotan. Izan ere, 2 urtetan, Estatu Batuetan, hauteskunde legislatiboak egingo dira, midterm election deitzen diren horiek, eta hor agian, kongresuan aldaketak egon litezke. Eta hortik aurrera, lehen esan dizuet hasieran, Trumpek oso irudi ona du ekonomiari dagokionean, ez? Jende askok esaten dizu, ez zait gustatzen Trump, baina ekonomiari on egingo dio, oso kudeatzaile ona delako. Zein da bere politika ekonomikoa? Trumpen politika ekonomikoa da, protekzionismoa, ez? Eta berak iragarri duena da, berriz ere itzuliko dela, demokraten politika guztiak bertan behera utziko dituela, energia garbiari dagokionean, edo beste hainbat gaien inguruan, ez? Eta hor, berak sinatu duen dekretu importanteena seguraski, etorkizunari begira, Estatu Batuetan da, emergentzia energetikoa deitu duela, ez? Eta bere formula azkenean da itzuli petroleora, ez? Drill, baby, drill esan zuen berak, ez? Zulatu dezagun berriz ere eta atera dezagun, petrolioa eta izan gaitezen, autonomo, ez? Berriz ere, automozio industria ere bultzatu nahi du. Eta hor, Trumpen agenda protekzionista horretan sartzen da baita ere bere atzerri politika, ez? Groenlandia, esaten dugu Groenlandia, Panama, ez, badirudi batzutan, hasieran txantxa bezala hartzen genuen, ez, Groenlandia erosi nahi dio Danimarkari edo Panamako kanala bereganatu nahi du, baina horrek badu zentzua trumpismoaren ikuspegitik, ez? Azkenean, Trumpek defenditzen duena delako, hain zuzen ere, Estatu Batuen interesak eta America First lelo hori, ez? Eta bere atzerri politika, Trumpek atzerri politika ulertzen du, nola esaten da, suma zero bezala, ez? Alegia, osea, berak, bere kontrakoak galtzen duena bere garaipena da, ez? Eta horrela ulertzen du Trumpek, hau da, ikuspegi enpresarial batetik, ez? Berak, horregatik, Europarekin, konfrontazioa nahi du, ez? Berak badaki Estatu Batuentzat, Europa oso merkatu importantea dela, baina, muga zergak jartzeko mehatxua egin du, eta bere inguruko guztiekin gauza bera egiten ari da, ez? Askok diote, eta, bueno, Trumpek berak esan du, ez? Trumpekin gatazkak, amaituko direla, edo, Estatu Batuetako armada ez duela sartuko gatazka berrietan, eta gerra berrietan, eta nolabait ere bere helburua dela, ez dakit, bakea dela, ez? Nik hori ez dut sinisten. Ez dut sinisten, ze, batetik egia da, Ukrainako gerran, seguraski Trump interesatzen zaiola, ez? Bakea egotea, besteak beste, gastu handia delako Estatu Batuentzat, Ukrainara bidaltzen duen laguntza. Baina era berean, Marco Rubio, bere estatu idazkariak iragarri du armada sendotu egingo duela. Sendotu eta munduan zehar Estatu Batuek dauzkaten base militarrak, indartuko dituztela. Peace through strength deitzen dio berak. Hau da, bakea indarraren bidez lortu, ez? Baina armada erabili behar izan gabe. Orduan, nazioarteari dagokionean edo kanpo politikari dagokionean hor badago kontraesan handi bat, ez? Estatu Batuetako gobernuaren partetik eta Trumpen partetik. Bai, batetik egia delako, berak ez dituela gerra berriak nahi, ez? Edo, baina beste alde batetik, bere interesak, Estatu Batuen interesak defenditzea delako bere nahi bakarra, ez? Baina, bueno, ikusiko dugu zertan gelditzen den. Ekialde Hurbilari dagokionean, ni palestinarra banintz oso kezkatuta egongo nintzateke. Argi dago hor Netanyahurekin erabateko agenda daukala Trumpek, hau da, Netanyahu baino urrunago doala, ez? Okupazioari dagokionean, Gazarekin etorkizunean zer egin, aurrekoan, iradoki zuen, ez? Gazako populazio ia guztia deportatu daitekela. Beraz, hor, eta nahiz eta trumpismotik, saltzen den, ez, irudi hori, guk lortu dugu suetena, ni hor ere, iruditzen zait, kezkagarria dela, eta ikusi beharko dela, denbora eman beharko zaiola ikusteko zer egiten duen. Baina argi dago, Trumpek, okupazioa nolabait ere, eta batzuek esaten dute 2025 izanen dela Cisjordaniaren anexioaren urtea, ez, Israelentzat. Argi dago Trumpen, helburua dela Israelen, papera sendotzea Ekialde Hurbilean eta Irani aurre egitea, ez. Gero ikusi beharko dena da, ze neurri hartzen dituen hemendik aurrera, ez. Baina, bueno, hori da, ez dakit, aurrerantzean ikusiko duguna eta datozen, hilabete eta urte hauetan, Estatu Batuetan, ikusiko dena. Antropologiara itzuliz, Estatu Batuetako gizartean, esan bezala, erabateko zatiketa dago, ez? Eta zatiketa hori historikoa da. Estatu Batuetan, eta ja, hemen gai ez pixkat aldatuko dut, Estatu Batuetako etorkizunari begira, baino iraganari begiratu behar zaiolako ulertzeko zer gertatzen den. Estatu Batuetan historikoki, erreakzio iraultza, borroka bat egon da, ez? 1776an, aita fundatzaileek sortu zutenean, demokrazia, orain arte existitzen zen, demokrazia sistema hori, hor, bekatu original bat egin zuten, ez? Eta izan zen sistema demokratiko hori oinarritu zutela esklabotzan, esku lan esklaboan, ez? Eta horrek, ondorioak izan ditu gaur arte. Orduan erabat zapaldua egon zen populazio hori, alegia Afrikatik Estatu Batuetara, Amerikara, barku esklabuetan eraman zituzten haiek guztiak, zapalduak egon direlako, eta oraindik ere jarraitzen dutelako, eta arrazakeria sistemiko horrek jarraitzen duelako. Baina baita ere, hori izan delako Estatu Batuen politika definitu duena, ez? Arrazakeria hori eta gatazka, eta oraindik bizirik dagoen gatazka hori. Esate baterako, Estatu Batuetan gerra zibil bat izan zen esklabotzaren inguruan, eta esklabotzaren kontrakoek irabazi zuten, baina berehala etorri zen erreakzioa, ez? Eta erreakzio hori izan zen, lege segregazionistak jarri zituztela hegoaldeko estatuetan, eta horrek guztiak atzera pauso erraldoi bat suposatu zuen Estatu Batuetan. 100 urte itxaron behar izan zituzten, 1974ra arte, eskubide zibilen aldeko borrokak lortu zuen arte, boto eskubidea eta segregazioarekin amaitzea. Eta berehala etorri zen erreakzioa. Eta erreakzioa izan zen Nixonen politikak eta berriz ere politika segregazionistak, kasu hortan legez kanpokoak, baino praktikan gertatzen zirenak hegoaldean, ez? Gero, beste aurrera pauso bat etorri zen, eta izan zen Barack Obama. Barack Obamaren presidentzia, nik gogoratzen dut 2008an, Chicagon jarraitu nuela Obamaren kargu hartzea, eta hori, momentu hori bai izan zela historikoa, askotan kazetariok esaten dugu, ez, momentu historikoak daudela edo historiko adjektiboa jartzen diogu, hori benetan historikoa izan zen, Barack Obama boterera iristea. Baina Barack Obamak ez zuen ezer aldatu, edo ez zuen lortu gauzak aldatzea, ez? Eta ondoren etorri zen erreakzioa berriz ere, gerra zibilaren ostean, eskubide zibilen borrokaren ostean gertatu zen bezala eta erreakzio hori izan zen, hain zuzen ere, Donald Trump. Eta hori ulertu beharra dago, gaur egun Estatu Batuetan gertatzen dena ulertzeko. Hau gatazka baten parte bat delako. Hau ez da Donald Trump, ez da, ez dakit, bat-batean sortu den zerbait eta bere interesei bakarrik erantzuten diena, baizik eta Estatu Batuetako gizartearen zati handi bat mobilizatu da eta lortu du gehiengoa izatea. Eta gehiengo hori 2025. urtean konsolidatu da, ez? Esan dezagun, puntu horretan gaudela orain. Ez dakit noiz etorriko den berriz ere horren kontrako erresistentzia edo erreakzioa, momentura batean etorriko da, historiako beste momentu batzuetan izan den bezala, baina une honetan ez dago, erabat isilarazia dago. Alderdi Demokratak ere ez daukalako alternatibarik, ez? Kamala Harris erre da, Joe Biden desagertu da, Joe Bidenek ere ez zuen ordezkatzen, esan dezagun, ez dakit, erresistentzia hori, baina, bueno, baina hor inguruan bazegoen, alderdi demokrataren barruan koalizio handi bat, ezkerreko sektoreekin eta bar, hori erabat disolbatu da eta Estatu Batuetan, ez dago horrelako liderrik, ez da, denbora beharko da berriz ere norbait sortzeko eta gizartea mugiarazteko berriz ere honen kontra. Beraz, ni hortan oso ezkor naiz, Trump aro honetan edo Trump 2.0 honetan zer datorkigun, imajinatzerakoan, ez? Erabateko boterea du oraintxe bertan eta ez dirudi erresistentzia hori gauzatuko denik etorkizunean. Beraz, ez dakit, hori da panorama, hori da Estatu Batuetan dagoen panorama. Guri horrek gainera, zuzen-zuzenean eragiten digu. Nik beti esaten dut ez, Euskal Herrian, Euskal Herria ere badela Estatu Batuen orbitan dagoen herrialde bat, ez? Guk gure erreferente kulturalak, politikoak, ekonomikoak, neurri handi batean, Estatu Batuetan daude. Joseba Sarrionandiak berak esaten zuen, ez, Europa estatu batuarra da, eta hala da, behintzat orain. Baina egia da, une oso interesgarrian dagoela baita ere Europa, ez, Estatu Batuei begira. Ze horrelako egoera batean, bi gauza ari dira gertatzen. Batetik, Trumpismoak eta Donald Trumpek eta Elon Muskek eta bere inguruko guztiek, nolabait ere nahi dute, Europan eragin zuzena izan, Europako eskuin muturreko alderdiak bultzatuz, orain Alemaniako hauteskundeak datoz, eta Alemaniako hauteskundeak berebizikoak dira Europarentzat, izango dira, ez? Eta ikusten ari gara ze ari den gertatzen ere Alemanian, AfD, eskuin muturreko alderdiarekin, indar handiz dator. Estatu Batuek nolabait ere, edo trumpismoak nahi du MAGA mugimendu hori Europara ekarri, orain MAGA, Make America Great Again, eskuin muturrak Europan MEGA deitzen du, ez? Make Europe Great Again. Eta hor daude sartuta Patriot alderdi europarra, bertan daude Vox, Le Penen alderdia. Beraz, saiatzen ari dira, eta Elon Musk ere nolabait ere ari da, zuzen-zuzenean eragiten Alemaniako hauteskundeetan. Baina gero era berean, han gertatzen denak eta Trumpen politikak eragiten dio zuzen-zuzenean Europari, lehen nionagatik ez, gu azkenean garelako Estatu Batuen aliatu eta Trumpek aliatuekin ere konfrontazioa bilatzen duelako, ez? Eta irudipena daukat, Europarentzat neurri handi batean hori ere aukera bat izan daitekeela, ez? Estatu Batuek, eta Estatu Batuen gainbehera hori gertatzen baldin bada, ez, ba, Europak agian hor aukerak ere bila litzake, ez? Trumpen politiken aurrean, baina, bueno, ikusi beharko da zer gertatzen den, izan ere, ba, Europan ere, trumpismoaren eragina politikan geroz eta handiagoa delako, ez? Ez bakarrik, eskuin muturreko alderdietan, baita von der Leyenen, komisioan edo bestelako alderdiek, onartzen dituztelako eta aplikatzen dituztelako, ba, besteak beste Trumpek proposatzen dituen immigrazio politikak Europan ere, ez? Beraz, eragin hori, guk uste duguna baino handiagoa da hemen ere. Baina, bueno, ez dakit. Niri gustatuko litzaidakeena da baita ere galderei erantzutea eta jendeak, ez dakit, baldin badauzka galderak edo horretaz ere hitz egin dezakegu eta nahi duzuenaz. Kazetariontzat oso nekagarria da Trump eta Trumpen inguruan informatzea. Nik gogoratzen dut Trumpen lehenbiziko agintaldian, ni Estatu Batuetan korrespontsal nintzen, eta egunero zegoen titular bat, titular handi bat, kosta zitzaigun ikastea titular horiek askotan gezurra zirela, ez? Eta Trump dela, eta hala da, komunikazioaren maisu bat. Trump askotan gutxietsi egiten dugu, eta iruditzen zaigu dela, ez dakit, tontakeriak esate dituen tipo bat, baino ez, Trumpek oso ongi daki zer esaten duen, eta oso ongi jakin du, orain aipatu dugun hau guztia, ez, bere alde baliatzen, eta alderdi errepublikanoa eraldatzen, eta herrialdea eraldatzen, ez? Pentsaezina da gaur egun Estatu Batuetan gertatu dena, duela 40 urte edo Reaganen garaian, pentsaezina zen hau gertatzea, ez? Erabat normalizatua egotea, historian zehar gertatu izan den guzti hori, ez? Supremazismoarekin eta abar. Baina hala da, eta Trumpek oso ongi saltzen du hori guztia, ez? Eta oso ongi daki hori kudeatzen, eta kosta zitzaigun kazetarioi, ulertzea Trumpek, desinformazioa ere bere alde erabiltzen duela, ez? Eta CNN bezalako kateek ere izugarrizko audientziak izan zituzten bere lehenbiziko agintaldian, egunero Trump ateratzen zutelako, baina horren ondorio ere bada, Trumpek lortu duen, garaipena, ez? Hedabideetan etengabe, etengabe, etengabe eman zaiolako ahotsa, ez? Orduan, hori ere bada erronka bat, komunikazioarentzat eta kazetarioentzat. Jakitea orain ere, egunero dauzkagu albisteak, egunero ari dira erabakiak hartzen, eta jakitea zer den benetan, egia eta bilakatuko den, benetako politika bat, eta zer den besterik gabe, bere propaganda, ez? Inor animatzen da? Bai. Nekazaritza arlo guzti hori horien esku dago. Bai. Eskulana haiengandik dator. Nola aurre egiten dio politika horrek egoerari? Bai, Estatu Batuetan 11 milioi esan dugu direla paperik gabe daudenak, eskulanaren 6% dira. Alegia, Estatu Batuetatik desagertuko balira orain 11 milioi langile horiek, ze gehiena langilea dira, nahiz eta Trumpek esaten duen gaizkileak direla, ez, gehienak, badira langileak, eta horiek desagertuko balira, Estatu Batuetan, krisi ekonomiko ikaragarria egongo litzateke, ez? Eta hori hala da. Baina, bueno, hori gertatzen da hemen baita ere, ez? Eskulan, migratzaileekin eta bar. Eta bai, da, nekazaritzan bai, baina baita ere zerbitzu guztietan, Estatu Batuetan, gaur egun, ostalaritzako lanpostuak eta beste hainbat sektoretan, etorkinek egiten dituzte, ez? Estatu Batuak azkenean, eta beraiei asko gustatzen zaie esatea, etorkinek egindako herrialdea dela esatea, ez? Eta egia da, Estatu Batuetan, New York bezalako hiri batean, aurkituko duzu jendea munduko edozein bazterretakoa. Baita ere egia da, eta nik ñabardura bat jartzen diot horri, eta da, Estatu Batuak dira etorkinek eraikitako herrialde bat, baina baita ere, indarrez ekarritako esklabuek eraikitako herrialde bat, bertan bizi zirenen, hilobien gainean, ez? Eta hori hala da. Baina bai, immigrazioaren, immigrazioak ekonomian duen pisua erabatekoa da, eta hori nik uste dut neurri handi batean ere badakitela, ez, gobernutik. Baina, bueno. Ez dakit nik uste dut, ezinezkoa dela pentsatzea 11 milioi, herritar, kanporatuko dituztela. Hori ezinezkoa da pentsatzea. Bai, arratsalde on, eskerrik asko, Mikel, hitzaldiagatik. Nik bi galdera neuzken zutzako, batetik, aipatu duzu, ez duzula ikusi, gaur egungo egoera hontan erresistentzia handirik edo, Trumpen mugimenduan, aurkakoa edo. Ez dakit nola ikusten duzun zure hitzaldian izenburuakin bat etorrita etorkizuna, Estatu Batuen etorkizuna, hemendik 4 urteta, ez duzu uste aldaketa egingo danik, uste duzu alderdi errepublikarrak geroz eta indar handiago edukiko duela, orduan Trumpen eragina orduan da handiagoa izango da, ez bakarrikan, bai, hemen ere bai. Eta gero bigarrengo galdera, pixkat pikaroa edo, zu estatu batuarra izango bazina azken hauteskunde hauetan nori emango zenioke botua. Esan nahi dut, zuk ezagutu dituzulako bertako errealitate asko, akaso erraza esatea Trumpi ez, baina gero bertan herritarrei entzun da, igual bai ez, ez dakit. Bai, azken galdera hori, oso zaila da erantzutea, Estatu batuarra izan da, zuk badakizu botoa eman ahal izateko lehenik eta behin erregistratua egon behar duzula. Eta erregistratu behar zarela demokrata edo errepublikano bezala, edo independiente bezala. Oso gutxik egiten dute hori, baina bueno. Eta hortik, bueno, jakiten da, bueno, gero hor primarietan badakizue hautagaiak hortik erabakitzen dituztela, eta bar, ez? Beraz, herritarrek badute hortan botere handia daukate, erabakitzerakoan nor izanen den, gero, hautagai edo presidente gai, ez? Baina lehen esan dudan bezala, bi alternatiba egon da. Nik nire kasuan ez dakit, nik ez dakit botoa emango nuken ere, ez? Erabat, harrapatuak zeudelako, estatu batuarrak, ez? Edo da trumpismoa, edo ezer ez. Kamala Harrisek, ordezkatzen zuen Bidenen gobernua. Demokratek gauza onak egin dituzte Estatu Batuetan, azken 4 urteotan, Biden gobernu horrek. Besteak beste, bideratu du Estatu Batuetako ekonomiaren parte handi bat, eta energiarena, aldaketa klimatikoaren aurkako, neurriak hartzera, eta bar, eta hor, bueno, transformazio bat ari zen, hasten ari zen, ez? Orain atzera bota duena bide batez, Trumpek, ez, bere dekretu horietako batean. Baina zaila da ulertzea han gertatzen dena, eta batez ere jende askok, ez zuelako ikusten Kamala Harrisengan aldaketa bat, ez? Eta zer esanik ez, Michigan estatuan esaterako, bertan populazio arabiarra handia da, gazteen artean ere Kamala Harrisek ez du boto handirik jaso, gazte nolabait ere progresisten artean eta bar, Palestinak pisu, guk uste duguna baino pisu handiagoa izan duelako. Palestinako eta Gazako sarraskiaren kontuak, ez? Eta ikusi dutelako hor ez dagoela aldaketarik, eta ez dagoela politikan Donald Trump eta Joe Bidenen artean ez dagoela aldaketa handirik, ez? Estatu Batuek Israeli ematen dioten baldintzarik gabeko babesean, ez? Hor faktore asko daude, baino zaila da, bai, zaila izan den litzateke kasu hortan erabaki hartzea. Gero ez dakit ze beste galdera zen? Etorkizuna. Bai, bueno, etorkizuna, Trumpena edo gobernuarena edo zer gertatuko den 2028an, ez? Askok diote Trumpek ez duela bere agintaldia amaituko, hilko dela. Hori nik jende askori entzuten diot. Hau presidente bezala hilko da. Ez, baina agian hori, eszenatoki hori, are okerragoa izanen litzateke. JD Vance da bere presidente ordea. Ez dakit ezagutzen duzuen JD Vance nor den. JD Vance da idazle bat nik miresten nuena. Eta gainera, bueno, JD Vancen historia irakurri du, ez dakit irakurri duzuen, Hillbilly Elegy izeneko liburu bat, gero pelikula bat uste dut egin zela horrekin, kontatzen du, langile klase zuriak Estatu Batuetan, bizi duen egoera, zurien pobrezia, eta bar, oso interesgarria da liburu hori, eta JD Vancen liburu hori. Vance izan da Trumpen kontrakoa, beti errepublikano aldetik, baina Trumpen kontrakoa. Bere gobernura gonbidatu zuen arte, ez? Eta JD Vance izanen da itxura guztien arabera hurrengo hautagai eta agian hurrengo presidente. Gauzak horrela jarraitzen baldin badute, alderdi errepublikanoak, berriz ere garaipena lortuko du Estatu Batuetan. Baina nik uste dut ikusi behar dela, eta batez ere hori baino lehen 2026, dela urte klabea. Orduan egingo direlako midterm, hauteskunde horiek, hauteskunde legislatiboak, eta ikusi beharko da bi urte hauetan Trumpek zer egiten duen, edo noraino ematen dituen aurrera berak, iragarri dituen politikak, eta horrek zer eragin duen gero gizartean. Eta baita ere alderdi, demokrataren aldetik denbora ematen dio horrek nolabait ere lidergo berri bat sortzeko eta diskurtso berri bat sortzeko. Ze alderdi demokrata oraintxe bertan txikitua dago, ez? Eta koalizio hori Biden boterera eraman zuen koalizioa erabat disolbatua dago. Beraz ez dakit, etorkizuna momentuz, hori, nahiko iluna, ez, alde batetik, Trumpen politikak direla eta, baino ikusi beharko da 2026ko hauteskundean zer gertatzen den eta Trumpen politikekin zer gertatzen den baita ere, ez, ez dakit. Baina oraintxe bertan Trumpen boterea erabatekoa da eta gizartearen babesa du, zalantzarik gabe, gizartearen gehiengoaren babesa. Eta badirudi momentuz behintzat hala jarraituko duela. Bai, Mikel, eskerrik asko. Hain galdera, bueno, hemen. Ah, bale, barkatu. Hain egoera konplejoari holako laburpena emateagatik. Duela 30 urte edo nik Kanadan tipo bat egin zuen esaldi bat asko gustatu zitzaidana. Zan, los estadounidenses están orgullosos de ser estadounidenses y nosotros de no serlo. <laughs> Orain, nola ikusten duzu, ez? Kanada bizilaguna dute, 5.000 kilometroko muga bata bestearen ondoan, populazioaz asko txikiagoa, Alaska ondoan Yukonen beste 1.000 kilometroko muga. Nola ikusten duzu gertuko bizilagunen, egoera? Berriz ere, Trumpen politika eta politika komertziala eta atzerri politika da konfrontazioarena. Berak, lortu nahi duena lortzeko, mehatxuak egiten ditu, ez? Bai Mexikoren kasuan eta baita Kanadaren kasuan ere. Kanadaren kasuan, bueno, berak ja mugaraino eraman du bere txiste hori, ez? 51. Estatua dela Kanada eta anexionatuko duela eta hori guztia, ez? Hori, bueno, hori de, hori txiste bat da, ez? Baino egia da Kanadaren aurrean eta orain Justin Trudeau kargua utziko duela eta hor aldaketa datorrela ikusita, Trumpek baliatu nahi duela hori, nolabait ere, bere politika komertzialak, Kanadarekin, bueno, onurak ateratzeko, ez? Eta besteak beste hor muga zergen mehatxua ere egin dio, ez, Kanadari. Nik uste dut hori guztia, politika horiek guztiak, ez, Kanadarekiko, Mexikorekiko, Europar Batasunarekiko, direla nolabait ere Trumpek erabiltzen dituen, ez dakit, artefakto batzuk, ez? Baino gizartean horrek ez daukala eragin handirik, ez? Estatu Batuarrek, ez dakit, ikusten dutena da Trumpek defenditzen dituela haien interesak eta haien ekonomiaren interesak, eta hori da benetan interesatzen zaiena, ez? Gero, ez dakit, beste guztia propaganda da, ez? Ez dakit. Eta Kanadan nola bizi duten hori, ba, egia esan, nik uste dut baita ere txantxa bezala hartuko dutela, ez? Ez dakit, baina bueno, azkenean Trumpen politikak, azkenean dira haien interesak defenditzeko, Estatu Batuen interesak, eta hor ez dut ikusten askoz urrunago joan den nik, ez. Bai, nik zorionak alde batetik, baina bi galderatxo. Bat, bidailari bezala, viajero bezala, ibiltari bezala, eta bestea giza eskubide ikuspegitik. Lehenengoa, ni joaten baldin banaiz nunbaitera galdetzen dut ze hizkuntzatan hitz egiten duten, ze ohiturak dituzten herri horretan, nongoak diren, eta adibidez, poloniar bati galdetzen zaio nongoa dan, da beti esaten du poloniakoa dala, eta halako batean esaten du europarra dala, halako batean. Portugaldar batekin ere antzera gertatzen da, ez? Orduan, nere galdera da, Ipar Amerikan zaudenean, Kentuckyn, Kalifornian, edo abar, nongoa da? Ipar Amerikarra, eta gero da Kentuckykoa eta abar Kaliforniakoa. Hau da, herri nortasuna nun dago? Estatu txiki horretan edo Ipar Amerika estatu handian. Eta bigarren galdera giza eskubide ikuspegitik. Aipatu nahi nizuke Guantanamo. Denok dakigu Guantanamo uharte bat dela, Kubakoa, baina momentu honetan Ipar Amerikaren mendean dagoena. Eta 2001garren urtean, Dorre Bizkiak edo Torres Gemelas hari, han lehertu zirenean hegazkinekin, han egon ziren jende, atentaua egin zuten, kako artean jarriko dut, terroristak edo tal, ez? Eman zituzten Guantanamora. Epaiketarik ez diete egin, juiziorik eta ez diote egin. Hau da, demokraziaren izenean justiziarik ez da egon. Eta hori gertatu da presidente errepublikarrekin eta demokratekin. Jo, pixka bat hola arraroa egiten zaizu hori, ez da? Giza eskubideak nola zaintzen dira, babesten dira Ipar Amerika munduan? Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Guantanamoen kasuan, ni Guantanamon egon nintzen, erreportaje batzuk egiten, hain zuzen ere, irailaren 11ko ustezko egileen inguruan, eta hor, egiten ari ziren epaiketen harira. Guantanamon 12 preso daude bakarrik. 12, ez dira presoak, berez dira atxilotuak edo ez daukat, beste estatus bat daukate, ez? Zuk esan duzun bezala, asko ez dituztelako inoiz epaitu, asko bidali dituzte gero Ekialde Hurbileko herrialdetara. Baina Guantanamo da azkenean, Estatu Batuen imperioaren atzeko gelatxoa, ez? Nolabait ere, Estatu Batuek bai, demokrazia ordezkatzen dute, edo guri iritsi zaigun, eta Europara iritsi zaigun, Hollywooden propaganda guztia, eta horrek hori dio, ez? Hau da, erreferente bat direla demokrazian, baina egia esan, Estatu Batuek, begira zer egin zuten Iraken edo Afganistanen edo beste hainbat lekutan, ez? Giza eskubideez hitz egiterakoan, esanguratsua da jakitea, Estatu Batuek ez zutela sinatu Hagako epaitegiaren, protokoloak besteak beste, ez? Eta bere soldaduak, ezin dituztela epaitu, ez? Nazio Batuetako erakunde horiek. Beraz, bueno, nik hori zalantzan jarriko nuke. Gero, Estatu Batuarrak zer sentitzen diren, edo Kentuckyko bat, edo Idahoko bat, Euskal Amerikar bat, ez, zer da Estatu Batuarra? Zalantzarik gabe, Estatu Batuarra. Lehenik eta behin, esaten da Estatu Batuetan dagoen zatiketaren aurrean, ez? Ze hor badaude orain Trump zaleak, progresistak edo demokrata zaleak, edo eskuinetik woke deitzen dieten horiek, edo afroamerikarrak, indigenak, denek esaten da badaudela bi gauza komunean daukatena, ez? Bat da Dolly Parton eta bestea Estatu Batuetako bandera. Eta hori hala da. Nortasuna, identitatea Estatu Batuarrena da marrak eta izarrak, ez? Hortan ez dago inolako zalantzarik. Estatu Batuak dira beraien nortasuna, eta gero bai, gero esan dizute, ba, ni Nebraskakoa naiz, baino ez dauka. Eta hori batzutan oso bitxia da, eta lehen esan duzu ez, bidaiari bezala, ez? Bitxia da ikustea, ez, mugitzen zarenean Estatu Batuetan zehar. Nik Estatu Batuetan bi gauza ikusi izan ditut, ez? Estatu guztietan, batetik daude jatetxe berdinak, osea, herri batean zaude eta berdin da Alaskan edo Idahon edo Alabaman egon, ez? Ba, dira, hor, beti daukazu McDonald'sa, Denny'sa, gosaltzeko, Subway bokatak eta osea, dena berdina dira, ez? Baina gero jendearekin hitz egiten duzunean, hor konturatzen zara Estatu Batuak zein anitzak diren. Estatu Batuak zein interesgarriak diren. Eta nik gogoratzen dut behin, horrelako herri batean, ez? Ba, bere McDonald's, Denny's eta Starbucksa zeukan, herri batean gelditu nintzela, Indiana estatuan, Shipshewana izeneko herri bat zen. Eta gogoratzen dut, gaua pasa behar nuela hor bidai batean nengoen, jo behar nuen Chicago aldera eta New Yorketik nijoan kotxez. Eta hor gelditu nintzen, ba, motel baten bila edo, ez? Eta bat batean ikusi nuen herri guztia zegoela bilduta, plaza batean. Eta ari zirela prestatzen hor, ba, batetik jatekoa, jartzen ari zirela, horrelako mahai batzuk eta bar, eta gero musika instrumentuak ateratzen ari zirela, ez? Banjoak, kontrabasoak, gitarrak, eta hurbildu nintzen, eta haiekin hitz egiten hasi nintzen, konturatu nintzen, askok ez zutela ingelesez egiten, alemanez hitz egiten zutela haien artean, eta haien ospakizun hori zela gospel meza bat, baina bluegrass gospel meza bat, hau da, banjoa, gitarrak, eta metodistak ziren, ez metodistak ez, barkatu, menonitak ziren. Menonitak dira Amishak bezala, 18. mendean Suitzatik Estatu Batuetara edo Amerikara joan zirenak, eta kolonizatu zituztenak hainbat, leku, ba, Pensilvanian, Indianan eta estatu mendebaldeko edo Midwest deitzen den, zonalde horretan, ez? Eta bat batean umeak ikusten dituzu, eta ume horiek ez zuten, ingelesez egiten, ez? Eta herri horretan konturatzen zara ze historia eta ze aniztasuna dagoen herrialde horretan, ez? Nik orduz gero bluegrass musika maite dut ikaragarri, eta New Yorken hasi nintzen taberna batean astelehen gauetan, bluegrass talde batekin jotzen, ez? Izan zen magikoa, gau hori, eta gero, bueno, musika jo zuten, gonbidatu ninduten afaltzera, beraiekin gelditu nintzen. Eta hori ere Estatu Batuak dira. Hori ere hala da. Gogoratzen dut, herriko arduradunak, ez dakit alkatea zen edo zer zen, baina hurbildu zitzaila eta galdetu zidan, eta zu nongoa zara? Eta nik esan, Euskal Herrikoa. Ez dakit Euskal Herrian non zegoen, ez? Nik esan, bueno, Europakoa. Eta horrela gelditu zen baita ere, eta esan, bueno, New Yorken bizi naiz. New Yorketik etorri zara honaino. Jo, eta horren mundu zera, New Yorketik etorri da. Hori ere Estatu Batuak dira. Eta horrelako, hainbat eta hainbat gauza konta nitzake, ez? Ba, Ipar Dakotako, Lakotak esaterako, ez? Sioux deitzen diren horiek, eta beraiek gorroto dute izen hori, Sioux, ez? Baina indigenen, presentzia oraindik ere, iruditzen zaigu, ez? Pelikuletako pertsonaia batzu direla, baina indigenek hor jarraitzen dute, haien gatazkekin, haien arazoekin, eta haien, gauza ikaragarriekin, ez? Lakotak oso oso borrokalariak dira, haien hizkuntza, ikasteko umeek, hizkuntza ikasten dute, horrelako momentu oso on batean dago, lakota hizkuntza ere handitzen ari da, ikasten ari dira. Hori ere Estatu Batuak da, ez? Baina guztiak dira Estatu Batuarrak, denak. Agian hor aurkitu dezakezun, ez dakit, disidentzia bakarra edo, da Texas. Ze Texaseko jende askok ez du estatu batuarra izan nahi. Baina bestela, Dolly Parton eta bandera. Hasieran komentatu duzu, Mikel, ba, errepublikanoak eta demokratak direla bi plataforma, ez da? Esan duzu baita ere, demokratak egon ziren halako koalizio bat edo egon zela. Bai. Pentsatzen dut, errepublikano artean ere egongo diela zea desberdinek, ez? Eta gutxi gora behera, nola konposatuta dago hori, bal dago esperantza minimo bat, nahiz da, errepublikano jarraitu, esperantza ikusten zaila da, ez da batzuekin da bestekin, baino, emateu, republikanoekin zailagoa daula. Hor, egon leike, barne, indar borroka bat, o nolabaite aldatu lezakena Trump erretzen jun, ez da? Eta hor atera leikena. Ikusten al duzu ezer? Alderdi errepublikano barruan ez. Gaur gaurkoz ez. Trumpek, lortu du beste inork lortu ez zuena. Agian Ronald Reaganek bere garaian. Baino, eta da, alderdia bere menpe izatea. Bere MAGA mugimenduak erabat hartuta dauka. Eta kanporatu dituzte alderdi errepublikano klasikoko ordezkari guztiak. Gogoratu Bush familia non dagoen, Dick Cheneyren alaba non dagoen, edo Dick Cheney bera, ez? Demokraten aldeko botoa eskatzen. Kanporatu egin ditu, erabat. Mitch McConnell, beste historiko bat, alderdi errepublikanokoa, horiek denak kanpoan daude. Eta Trumpek lortu du alderdi errepublikanoa bilakatzea MAGA alderdia, bere alderdia, ez? MAGA mugimendua. Eta hori, esan bezala, ez dago aurrekari handirik, ez? Ze, lehen esan duzun bezala, beti koalizioak izan dira, ez? Ba, alderdi errepublikano barruan egon da sektore neokon bat, hau da, munduan, Estatu Batuen, baloreak zabaldu behar direla eta defenditzen duen, sektore hori, egon dira isolazionistak baita ere, eta isolazionisten, botere handia izan da, egon dira libertarioak, adibidez, libertario Rand Paul, eta nolabait ere, arlo sozialean oso oso liberalak direnak, baina arlo ekonomikoan oso oso, neoliberalak, ez? Beti egon da alderdi errepublikanoan aniztasun ideologiko hori, ez? Gaur ez dago, ez dago. Ez daudenak Trumpekin ados, ez daude alderdi errepublikanoan. Hori horrela da, eta lortu du, hori lortu zuen 2016ko, konbentzioan, Clevelanden egin zen konbentzioan, ni bertan izan nintzen hura kubritzen, eta hor izan zen lehen aldia ikusi zena Trumpen boterea zenbaterainokoa zen. Ez, delegatu gehienak, konbentzioa da alderdi errepublikanoaren, esan dezagun asanblea, ez? Eta errepublikano gehienak, ordezkari gehienak, orduan ja 2016an, Trumpen aldekoak ziren, baina oraindik bazegoen, oposizio bat, eta bazeuden hor, ba beste, ba Bush familia oraindik hor zegoen, eta horiek, gehienek txaketa aldatu dute, eta ja trumpismoarekin daude, edo alderditik kanpo daude, eta demokratentzat eskatu dute botua azken hauteskundeetan. Republikanoak, eta gero alderdi demokratan, orain hori da galdera ikurra, ez? Galdera ikurra handi bat dago hor. Biden ez da, ez dakit nola esan, Biden ez da, progresista ezkertiar bat, baina egia da bere politika askok, ba, kutsu hori izan dutela, ez? Ba, unibertsitate tasak direla eta, edo, hartu ditu bere garaian Bernie Sandersek, Bernie Sanders, hau da, bere burua sozialistatzat daukan, ez? Edo alderdi demokrata barruan ezkerra ordezkatzen duen, senatariaren, tesiak, ez? Hartu zituen, zergatik, ba, koalizio bat izan zelako, alderdia batzeko modu bat izan zen, ba, sektore ezberdinetako, ordezkariak biltzea demokraten konbentzioan. Hor, 2016an Bernie Sanders kanporatu zuten bezala, ez? 2020an, hogeiko hauteskundeetan denek bat egin zuten, ez? Hor ez zen zatiketarik egon. Eta Bidenek ordezkatzen zuen, ba, koalizio handi hori, zabal hori, alderdi demokrata barruan ideologikoki daude ezkertiarrak, baina daude, ultraeskuindarrak, besteak beste, Bloomberg, ez? Edo ultraeskuindarrak igual asko esatea da, baina bai, oso eskuinean daudenak, ez? Orduan, horrek funtzionatu zuen 2020an, Gero Bidenek kanpaina erdian utzi zuenean, hori hasi zen nolabait ere, hor arrakalak hasi ziren. Bidenek edo alderdiaren zuzendaritzak berak inposatu zuen Kamala Harris hautagai bezala, ez zen ireki primarioetara, ez zen benetako primariorik egon, eta horrek frakasatzean, ez, eta huts egitean, ba, erabat disolbatu da koalizio hori. Eta hor, galdera da zer gertatuko den alderdi demokratan, ez? Datozen hauteskundeei begira. Seguraski saiatuko dira, hor badago izen bat, ez? Gavin Newsom da Kaliforniako gobernadorea. Esaten dute bera izan daitekeela hurrengo liderra, ez? Baina gaur gaurkoz ez dago lidergorik. Eta hortan datza baita ere Trumpen boterea, ez? Alderdia bere menpe dauka, kongresua bere menpe dauka, auzitegi gorena bere menpe dauka, sare sozialak, Elon Musk eta bere Mark Zuckerberg, Meta, Amazon bere menpe ditu. Dena dauka. Orain bere politikak aurrera eramateko ez dauka oztoporik. Bai, entzuten da, bai. Bai. Bueno, ontxe aipatu duzu Elon Musk. Horri buruz, bueno, bi galdera ditut. Bata hori, Elon Muski buruz nola ikusi duzu bere papera gobernuan, eta batez ere, bueno, ikusita ere, ba, Trumpek esan duena, ba, bueno, erregai fosilen alde, kotxea aukeratzeko askatasuna, ez, eta aldi beren, ba, Elon Musk, ba, ibilgailu elektrikoaren alde egiten dula, suposatzen da, ez, Teslaren sortzailea izanik. Nola ikusi duzu bere papera eta, kontraesan hori, eta bigarren galdera, Euskal Amerikarrak, ez dakit aukera izan duzun elkarrizketatzeko edo beraiekin egoteko, ze iritzi daukaten egoerari buruz, Trumpi buruz, trumpista dira, denetari dago, nola, bueno, bi galdera horiek. Bai, denetari dago. Euskal Amerikarren artean denetari dago. Egia da, ba, Euskal Amerikar gehien dagoen, estatuetan, ba, Idaho, Nevada, Kalifornian, Kaliforniako, iparraldea, hor ere nahiko trumpista da, Ez da San Francisco edo ez da Los Angeles. Hor ere gehienak errepublikanoak dira, eta izan dira, ez, historikoki, Nevadan, ba, Laxalt familia edo, Boisin, salbuespen bat da, Boiseko alkate izandakoa, ez, Bieter, Dave Bieter, eta bere familia denak demokratak dira, baina bestela, gehienak estatu horietan, euskal, komunitatea errepublikanoa da, eta izan da, ez, historikoki. Gero beste gauza bat da, ba, ekialdeko kostaldean, Connecticut, New York eta beste hainbat lekutan, ba, hor ez dago trumpistarik, ez. Baina bai, eta bai, Estatu Batu, Euskal Amerikarrekin hitz egin dut, duela gutxi gainera han egon naiz, eta askok denetarik aurkitu dut. Ba, New Yorkekoek esaterako, eta ni New Yorken egon naiz azken egunotan, asko ari dira hona itzultzeko edo etortzeko, planak egiten, Edo irteera bat aurkitzeko. Agian ez dugu gehiegi hortaz hitz egin edo sakondu, ez? Baina lehen esan dizuet beldurra, ez? Eta Estatu Batuarrak beldurtiak direla. Nik Estatu Batuetan orain beldurra handia ikusten dut, Trumpi bozkatu ez diotenen aldetik, ez? Nik badut lagun bat, New Yorken, bera zientzilaria da, Sloan Memorial hemen badago, bueno, bera ikerlaria da, medikuntzan. Eta bera judutarra da. Judutarra. Eta ikaratuta dago. Bai, ikaratuta. Eta gainera benetan, Ze nik asko ezagutzen dut, eta berarekin izan ditut elkarrizketa batzuk, surrealistak, ez? Bera konbentzituta dago Estatu Batuak, erregimen autoritario batean bilakatuko direla. Eta bere garaian judutarrek, sufritu zutena, sufrituko dutela, eta ari da pentsatzen Kanadan etxe bat erosi nahi du, edo beste leku batera, nolabait ere berak exit plan deitzen diona, ez? Irteera plan baten bila dabil, ez? Eta hori igual iruditzen zaigu hemendik, ez? Eta neri pertsonalki ere, esaten, a ber, hau exageratua da, ez? Osea, zu New Yorken bizi zara, estatu demokrata batean bizi zara, hiri progresista batean bizi zara, hemen ez dago, ez dakit, ez? Baina hori jende askok buruan dauka, jende askok, estatu askotan gainera. Eta bai, hori horrela da. Eta Euskal Amerikar askok baita. Eta hona etorri nahi dutenak ere, ezagutzen ditut, itzuli nahiko luketenak, ez? Edo, baina, bueno, eta gero Elon Musk, zer esango dizut Elon Musken inguruan? Bere planak, badakizue, bera izendatu duela Trumpek Gobernuko aholkulari, bera ez da ministro, esan dezagun, ez da idazkari, baizik eta aholkulari gobernuan, Etxe Zurian, eta berak daukan egin beharra da gobernuaren efizientzia hobetu, ez? Hau da, gobernua txikitu, murriztu, ez? Eta horretarako kontratatu du, esan dezagun, Trumpek, ez? Bera enpresaria da, munduko gizon aberatsena da, eta berak baditu interes ekonomikoak dudarik gabe, baina egia da baita ere, berak diru asko jasotzen duela gobernutik, ez? Eta kontraesanez betea dagoela, zuk aipatu duzu Tesla, ez? Tesla kotxe elektrikoa, eta gero era berean Trumpen agenda da berriz ere petroleora itzuli, ikatzera itzuli, hor kontraesan handiak daude, baina nik esanen nukena da, Elon Musk dela, ez dakit nola esan, dena hartu nahi duen pertsona bat, ez? Berak badaki Trumpen alboan egon da, bere enpresek aurrera egingo dutela, Martera joateko egitasmo hori benetazkoa den egitasmo hori, Trumpek benetan dirua sartuko du Marteko misioa egin dadin, eta hor Elon Musk ezinbesteko pieza da, eta berak badaki hor negozio ikaragarri bat daukala aurrez aurre, eta ez daukala zer ikusirik Teslarekin, baina bueno, Elon Musk ur askotan, ez, ibiltzen da, eta badaki hori kudeatzen, eta esan bezala, azkenean, neri Trump baino arriskutsuago iruditzen zait Elon Musk benetan, ez? Da, eta batez ere ikusita Europan orain ze ari den egiten, eskuin muturreko alderdi horiekin, haiei babesa emanez, eta kontutan hartuta gainera sare sozialak kontrolatzen dituen enpresa baten buru dela, eta Trumpek nahi duen guztia eman dio gainera. Hor, hasieran ikusi dugun dekretu horietako batean sinatu du, besteak beste, sare sozialen kontrol neurriak amaituko direla. Hau da, berak deitzen duen adierazpen askatasuna emango diela, ez? Hau da, ez dela desinformazioa, ez dela kontrolatuko, eta Elon Musk, Zuckerberg eta enpara hauek nahi dutena egingo ahal izango dutela, ez? Bai, Elon Musk da oportunista bat da, baina era berean visionario bat da, ez? Bi gauzak dauzka. Bai, Gabon, Mikel. Bueno, oso hitzaldi interesgarria, eskerrik asko. Komentatu duzu demokratek ez daukatela orain bururik edo lider argirik. Hoi nolabait ikusi dugu azkeneko hauteskundeetan, aurrekotan baita, Biden hautagai atera aurretik baita egoera hori eman zan, eta asko hitz egiten zan Alexandra Ocasio-Cortezi buruz, oso argi zegoen bea izango zala demokraten hautagaia, eta azkenen ez zan izan, hor egon zan, komunikabide bide guztietan, baina de repente desagertu nintzen, eta pixka bat, hurrengo, oi, midterm, hauteskunde hauei begira, ba al dagoela bere garaien Alexandra Ocasio-Cortez izandako pertsona, hola, beste antzekon bat, edo ez dago inor orain momentu hontan mahai gainen, edo Bueno, berak kongresuan jarraitzen du, ordezkarien ganberan, eta gaztea da, eta oraindik badu, ez, pisua, bere alderdiko sektore horretan behintzat, ez? Badu itzala, ez? Nolabait ere da Bernie Sandersen ordezkari naturala, ez? AOC deitzen diote Estatu Batuetan, ez? AOC, Alexandria Ocasio-Cortez. Eta nik uste dut oraindik zer esan handia emango duela etorkizunari begira, berak. Gero hor badaude bere inguruan badago Ilhan Omar, ez dakit ezagutzen duzun, da beste kongresista bat, Somaliako jatorria du, baino, eta horrek ere indarra handia du. Bernie Sanders ja adin bat du eta ez dut uste ja nahiko duenik ezertan sartu. Baina bai, sektore horrek hor jarraitzen du, ez? Eta nik lehen esaten nuenean erabat akituta daudela da hauteskunde hauen ondoren mobilizazio botererik ez daukate, jendea oso nekatuta dago, alde horretan, sektore horretan, baina seguraski saiatuko dira eta egingo dute, ez? Berriz ere saiatuko dira alderdi demokrata barruan, 2028ari begira, 2028ko konbentzioan berriz ere indar erakustaldi bat egiten. Baina alderdi demokrata barruan arazo bat dago baita ere, eta da, eta hori gertatu zitzaion Bernie Sandersi 2016an. Alderdi errepublikanoan lehen esan dugu, ez, daudela ordezkari Bere asanblea horretan, konbentzioan, ordezkariak dira boto bidez hautatutakoak. Ez? Estatuz estatu, estatu bakoitzak dauzka ordezkari kopuru bat, eta horiek sortzen dute konbentzioa. Alderdi demokratak, bere estatutuengatik eta bere historiagatik, konpromisario horien zati bat estatuetan aukeratzen da, boto bitartez, baina badago portzentaia handi bat, heren bat, konpromisarioena, alderdiak berak izendatzen dituena. Dira hautetsiak, edo karguak izan dituztenak, edo Bill Clinton bezalako presidente ohiak, eta hau da, aparatuko ordezkariak dira. Eta horrek ahalbidetu zuen 2016an Hillary Clinton izendatzea presidente gai. Eta Bernie Sanders kanpoan geratu zen horren ondorioz, ez? Konpromisario horiek, hau da, hautatu gabeko konpromisario horiek hartu zuten erabakia izan zelako. Eta hori Donna Brazile izeneko konbentzioko presidenteak gero ere idatzi zuen liburu batean aitortzen du hori horrela izan zela, ez? Nolabait ere Hillary Clinton aurrera ateratzeko Bernie Sandersen aurka bozkatu zutela konpromisario horiek guztiek. Beraz, alderdi demokrata barruan badago nolabaiteko oztopo bat, ez? Aldaketarako. Eta hori, bueno, ikusi beharko da, 2028 oraindik oso urrun dago, ez? Baina ikusi beharko da zer gertatzen den. Bueno, galderarik 5 minutu gehiago bestela, barkatu. Bai. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon. Eskerrik asko guztiagatik eta, bueno, a ber, nik galdetu nahi nizun pasadan astean jaso nuen mezu bat, Mexikotik omen zetorren mezu bat, esaten zuena, jende asko garela Estatu Batuetatik kanpo gaudenak, eta Estatu Batuak harresiak eta arantzelak nahi baldin baditu, ez dugula zertan joko horretan sartu behar, badauzkagula behar ditugun gauza guztiak Estatu Batuetatik kanpo. Eta nere galdera da, ea zuk posible ikusten duzun Estatu Batuetatik kanpo, horrelako erreakzio bat egitea. Bai, hori da, BRICS taldea saiatzen ari dena, ez? BRICS da nolabait ere kontraboterea, ez? Hor daude hasiera batean Brasil, Errusia, India, Txina, eta Hego Afrika, baina orain beste hainbat eta hainbat herrialde sartu dira, Argentina sartu zen, bere, bueno, orain ja gobernu aldaketarekin ez, baina eta ez dakit, Saudi Arabia eta beste batzuek ere hor inguru horretan dabiltza, ez? Eta haien, Saudi Arabia Estatu Batuen aliatua baldin bada ere, ez? Baina, hauen helburua da, hain zuzen ere, dolarra ez erabili transakzioak egiteko, ez? Eta, hori da, hain zuzen ere, dependentzia horrekin Estatu Batuekiko, dependentzia horrekin amaitzeko modu bat, ez? Mexiko Sheinbaumen gobernuarekin ez dut uste hainbesterainoko, edo hainbeste, ausartuko denik, ez? Eta beste hainbat herrialdetan ere, ez? Estatu Batuek oraindik haien boterea eta haien imperioari eusten diote, ez dago zalantzarik, eta oraindik Estatu Batuak dira, ekonomikoki Txina oso oso gertu dago, ez? Barne produktuari dagokionean, teknologiari dagokionean eta bar, oso oso parez pare daude, baina Estatu Batuen botere militarrak ez dauka parekorik Estatu Batuetan, munduan, ez? Munduan dauzkan base militarrak, daukan armada, beraz, Estatu Batuen botereak oraindik, denbora baterako iraungo du, ez? Egia da, hor badaudela zantzuak, ez? Gainbehera baten zantzuak, eta horregatik nioen lehen, Trumpen politika hauek eta Europarekin konfrontazioa bilatzen duten politika horiek badirela baita ere Europarentzat aukera bat. Ez, Europak baditu bi egin behar, ez? Edo Estatu Batuekiko dependentzia oso handia dauka Europak defentsa arloan, ez? NATO eta, baita ere finantziarioki, dudarik gabe, dolarraren boterea dela eta harreman komertzialengatik, baina dauzkan asignatura horiek oraindik dira, batetik da defentsa eta bestea da teknologia, ez? Eta hor, Txinaren indarra geroz eta handiagoa da, baita ere Europar Batasuneko herrialdeetan. Eta Txinak, aurrerapauso ikaragarriak eman ditu, Bilboko portua, txinatarrena da, esaterako, ez? Txinatarrek kudeatzen dute. Eta horrela hainbat, gauza Europan, ez? Hainbat, azpiegitura. Beraz, ez da guztiz egia esatea Estatu Batuen menpe gaudenik erabat, Txinak gero eta indar gehiago dauka, hor kontua da Europak nola lortu bere independentzia, ez? Eta agian Trumpen urte hauek izan daitezke aukera bat horretarako. Entzuten da, bai? Bai. Pixkat, izenburuari erreferentzia eginez, Trump 2.0 beste Trump bati buruz, bere semeari buruz, ez? Diotenagatik nahiko pisu izan duela bere Ze seme, ze hor dago Donald Junior, Eric eta Barron. Orain Barron, Barron, askok esaten dute famatu Barron egin da, izango dela. Azaldu da bat batean, eta Bai. esaten dutenagatik hor, bere estrategian pisu dexente izan duela, ez? Bai, Etorkizunera bueno, Barron begira, gaztea da, Hor indar gehien izan duen, Trumpen seme alaben artean indar gehien izan duena izan da Ivanka, bere alaba, ez? Eta lehengo gobernuan egon zen, Kushner bere senarrarekin batera gobernuan egon zen. Oraingoan ez dira aholkulari bezala sartu, nahiz eta familia beti hor dagoen. Eta beste bi seme horiek, Donnie, Donald Junior eta Eric, ez dira oso, ez dakit. Nik behin elkarrizketatu nuen, Donald Junior, eta iruditu zitzaidan oso tipo, oso argia ez zen, behintzat, ez? Be, agian bere aita, bera baino argiagoa da. Baino badago, familia barruan, Barron esaten dute izan daitekeela etorkizunean, ez dakit, oraindik oso gaztea da. Baina egia da, kargua hartu zuenean Trumpek eta hor Capital One estadio horretan egin zuen ekitaldian izarra izan zela, bera, eta bueno, Elon Musk bere besoarekin, baina Barron ere izan zen, ez? Ez dakit, bere familiak, daukana da izugarrizko aberastasuna, eta enpresak eta aurrera jarraituko du, eta Clinton-tarrek bezala, Bush-tarrek bezala, Trump-tarrek oraindik etorkizun oparoa izango dutela, ez daukat zalantzarik. Orain, bere izango ote den, etorkizunean, ez dakit. Ez zait iruditzen. Eta gero badaude izen gehiago ere hor, Ericen emaztea, eta badaude, ez dakit, auskalo. Estatu Batuetan azkenean, familia politiko hauek dira, ez dakit, Erresuma Batuan familia, errege familia bezala, ez? Osea, dira aristokraziak dira, eta historikoki horrela izan da. Kennedy-tarrak, begira Kennedy. Kennedy orain Trumpekin dago gobernuan, ez? Bobby Kennedy, Robert Kennedyren semea. Nahiz eta bere, John Kennedyren, John Kennedyren alabak, hau da bere lehengusuak, esan dituenak esan dituen, ez? Depredadore bat dela eta bere aurka hor borroka handia dago, Kennedy familia ja, hori bai, gainbeheran dagoela. Baina bestela bai, Trumpek eta Trump familiak zer esan handia emango du etorkizunean. Hala ere, nik uste dut Trumpen oinordekoa oraintxe bertan JD Vance dela, bere presidente ordea. Eta kontuz Elon Muskekin. Honekin bukatutzat emango dugu. Vale. Mikel, eskerrik asko denagatik eta.